Nola esplikatu zenion oianari proba nondik nolakoa dan edo nolakoa dan? Bueno, igandean biok ateatzeko gea, azterketan, maratoi erdia izanik eta desnibela ezagututa, 1600 metro inguru positibo, berak ere badaki nahiko mendiko lasterketa dela, nahiko gogorra, batipat hasierak izango duela gogortasun handiena, eta, bueno, nik berari saldu nion azan, entrenamentu moduan edo, lasterketa egin ahal izango zuela edo, historia hori, etorri ahal izateko. Beste hurrengo astean ere, estatu batuetara joalako, eta lehengo astean berati datorrelako. Orduan, atxeden hartu beharrean, agian bere etxe inguruan ibili beharrean, hemen atera dadin, pixka bat hortik. Entrenamendu ezela hartzezu edo? Bai, nire asmoa bai da entrenamendu bezala hartzea, baina, bueno, behin irteran jarritakoan, behintzat atzetik datozen eska baita ere gogor joaten badia, ni neu ere naiz atzean geldituko, ez naiz hain erlajatuta irtengo. Eta, bueno, nik uste dut jakinda zein egongo dan edo, zer esten eska, igual ez da hain erreza izango. Ja. Baina, bueno, ikusiko ber. Zezuek behin irten da irabaztera deako zate, ez? Nahi gabere barruan hori daukazu edo, ez? Hombre, aldala, baina ere kasuan bintzat, kosta baitzen jate beste modu batera, beste txip batekin irtetzea. Nik ere ala uste, behin dorsala jarrita helburua izan daiteke ez gehiagin ekatzea, baina behin hasitakoan nik uste irabazi edo ez dena ematen degula, eta zaila izaten dela eskufrenoa botata ibiltzea. Jokin, ian zemen urrinetar askok pena hundi hartu zuen zuretzin jalako azkenen atea lesioagatik. Aurten gogoa bikoitza da edo nola ikusten dezu zure burua? Bueno, egia da, lehen urtean, pena puntu bat bai izan nuela, jendeak ere bai, herriko lasterketa berria edo maratoi erdi antolatu, eta ezin parte hartu izana, baina, bueno, ohituta nago lesioek badakitze ekartzen duten, kirolonek badakit berarekin lesio edo arrisku puntu hori duela, eta, bueno, onartu behar da, momentu honak dituen bezala, txarrak ere badituela. Aurten, hemen izango naiz, espero ingo arazorik gabe bukatu alizatea, eta nire maila emate badet, kitor aurre xamarrean ibiliko naizela, eta hori da helburu bakarra. Bestea da, ibilbidea eguraldiaren arabera ere oso desberdina izan daitekeela, ez? Zu bereziki oso ondo ezautzen duzu inguru hau. Ezakit, igual gaur bero gehi egiten du, edo euria egitea ere labainkorra izan daiteke, ezakit, nola aukeran ez bat eta ez bestea, eza? Egia da, ibilbidea oso belartxo izanik, eguraldiak edo asko aldatzen duela. Guztia eta loiez josia balima dago, asko zailtzen du lasterketa, bai jetxira, bai goerak, hanka sartu egiten delako belarretan, pista gutxi dago. Eta aldiz, lehor aurkitzen badegu, gaur aurkitu dezakegun bezala, asfalto ez, baina lur gogorrean korrikaitea bezala da. Nik nire kasuz nahiago guztia, loia eta aliketa gogorra izatea, baina, bueno, kasu guzti eta arriskua areagotu egiten da txarrarekin, baina, bueno, disfrutatu gehiago bengo dut orduan eta gogorra izanik. Eta zu goiona, ez ezu ezagutzen ingurua? Ez, baina nahi zagoziku egoten bada. Bai, ez? Baina gainera esan beharra daukat, Euskal Herrizan lasterketa asko ditutela, baina urnietakoan sekulez naiz egon. Orduan, alde batetik ilusio puntua behitxen dozta, aztan aurten daukaten egutegineko internazionala, bueno, joazan astean Sarain eban eta hau eitxia, gogoa daukat, uste dut urrira arte ez dutela besterik egin. Eta zure kasua mereziki gaina, hemen Euskal Herrian askoz animo gehiago jasoko dituzu orain, ez? Bistan da proba gutxi egiten baituzu, eta sona handiago ere hartu dezulako, ez? Bai, azkenean uste dut, jende gero eta gehiago ezagutzen doztala, eta eskertzen da, pilo bat, hemen egoten den giroaz, kanpoan egizan da lasterketa gutxitan egoten dela olako ambientea animatzen egoten da jendean alde. Jokin, azkeneko galdera, ingo dizute, pixkat, lehenengo aldi izateako dianei ze esango zenieke, laburrean ibilbidean ingurun? Dosifikatzea importantea dela, ze esango zenieke? Bai, batipat hori, ez da mantxo ateratzeko, lasterketa oso luzea da, pentsa dezagun lehenengo mutilak
2 ordu azpitik egingo duela, baina ez minutu asko, ordu eta 52 egin zuen lehen urtean irabazleak. Lehenengo neskak 2:10 inguru, eta lehenengo aldiz parte hartzen duen batentzat 2 ordu eta erditik jaistea ez balima da oso maila altukoa edo nahiko denbora ona izan daitekela pentsa dezakegu, eta hortik aurrera 4 ordu eta erdi edo zierrera arte. Orduan lasterketa oso luzea izanik, aholku bezala mantxo ateratzea, ze oso gogorra da lasterketa. Lehenengo zatia pentsa dezagun adarra tontor nagusia 9. kilometroan dagoela, eta handik beste ia 13 kilometro gelditzen direla, karrera erdia baino gehiago. Eta hori lasai atera, jan eta edan, luzea delako, eta disfrutatu inguruez eta animo ez. Oso ondo, disfrutatu eta zorte hon, igandeako.